Larrazabal hobeto hasi da. Bere ibilbideko partida garrantzitsuena etxean jokatu du arabarrak. Pilotari abiadura handia eragin, jokoaren ekimena hartu eta desiroso jokatzera behartu du Artola. 7-2 aurreratu da Iker. Iñakik eskarmentu handiagoa du eta burua galdu gabe lanean segidu. Lehen berdinketa 7-koa izan da. 8. eta 9. ere bat eginda egon dira, baina Gipuzkoarrak 6 tanto jarraian sartu dizkio gero. Artola lasaitu eginda eta zehaztasunez erabaki ditu sortutako aukerak. 27. tantoa mugarria izan da. 23 pilotakada jo dituzte eta ahituta bukatu dute biek ala biek. Bai fizikoki zen psikologikoki jota gelditu da Larrazabal eta handik aurrera bide errazagoa izan du aurkariak. Erditik aurrera gehiago izan da. 14 eta 3ko partzialak argi berresten du datu hori. 22 eta 12, 4 urte geroago Iñaki Artolak buruz buruko finalerako txartela eskuratu du. 2021koa ezin izan zuen jokatu. Astea ahaztezina izan da alegiarrarentzat. Nora alaba ostiralean jaio zen eta gaur ere poz handia hartuta joango da etxera. Emozio handi bizitzeko astea izan da, eta importantenak bizitan entorren, falta zen, baina azkenengo bukaera mata oputxe jartza, eta honekin igarri.